Lehenik eta behin eskerrak ematea Carmen Agüez ikastaroetako zuzendariari, berak izan zuelako ideia, ikastaro honena. Bigarrena Mari Jose Laziregiri, berak zuzendu duelako eta gonbidatu guztiak berak gonbidatu ditu. Eta hirugarrenik etorri diren guztiei, ez? Bueno, nire lanari buruz zaila hitzaitea, ni naizelako hor egiten duena, idazten duena, ez? Eta esango nuke hiru ideia azpimarratuko nituzke. Bat, askatasuna. Nik uste dut idazleak askea izan behar duela. Idazleak izan behar duela ausarta. Idazleak izan behar duela erabat librea. Pixka bat korrontearen kontra joan behar du idazleak. Gizartearen aurretik deserosoa izan eta kontestatario ere bai, neurri handi batean. Heterodoxia puntu bat eduki behar du idazleak gizarteari esateko esan ez den hori, tabua den hori, eta gizarteak ikus dezan bere burua ispiluan. Bigarren ideia da forma. Nik uste dut literaturak aurrera egiten duela formaren bitartez eta ez hainbeste gaiaren bitartez. Naiz eta gaia ere oso importante izan, ez? Ni saiatzen naiz kontatu ez den hori kontatzen, ez? Adibidez, hirugarren novelan kontatzen da euskal familia batek nola bizi izan duen 20. mende osoa. Gutxiengo batek, euskaldunon gutxiengoak, nola bizi izan duen hori, ez? Baina nik formari arreta handia ematen diot. Forman saiatu behar gara bilatzen forma berriak literaturarako. Literatura ona beti formatik sortuko da. Eta ez hainbeste ekarri ona, kanpoan egiten diren ereduak, baizik eta sortu Euskal Herritik mundura. Guk geuk asmatu forma berriak eta erakutsi munduari forma berri horiek. Eta hirugarren ardatza nire lanean da euskara. Ni euskarak bizi nau, kantan esaten zen moduan, eta saiatzen naiz beti euskararentzat territorioak irabazten, ez? Euskararentzat lurraldeak irabazten. Empatia sortzen, kanpokoekin, gure artean euskaraz ez dakiten horiekin, euskarak beti terrenoa irabaz dezan. Eta horiek dira nire laneko hiru ardatzak. Bat, askatasuna, bi, ausardia formala, eta hiru, euskara.